Bueno, egunon guztioi, hasiera emango diogu, gaurko prentsaurreko honi, gazte parte aurkeztera gatoz, eta, bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet guztioi, hemen egoteagatik, eskerrak baita ere gaur hemen nirekin dauden lagun hauei, Andu Martínez de Retuerto, Tolosako alkatea, Asmos Fundazioko Maider, Josoigoko Laura, eta esperientzia honetan parte hartu duten Andoitz eta Telmori. Eskerrik asko, eta baita ere bidelagun izan diren gainerako erakunde eta eragilei Donostiako udala, Osoigo, esan dudan bezala, Arantzazu Lab eta Aztiker. Gaurko prentsa agerraldi hau, esan dudan bezala, Gazte Parte proiektuaren garapena, eta lortutako emaitzak eta baita ere hoien ondorioak partekatzeko antolatu dugu. Elkarlan zabala eta parte hartze handia izan du ekimen honek, Gipuzkoako gazten eta administrazio publikoaren arteko lotura indartzeko urrats garrantzitsu bat ekarri du, eta atsegin handiz aurkezten dizuegu lehen esperientzia hau eta bere emaitzak gaur hemen. Etorkizuna eraikiz ekimenaren baitan kokatzen da egitasmo berritzaile hau, eta helburu garbi bat dauka. Gazteen iritziak, kezkak eta baita proposamenak jasotzea eta politika publiko eraginkorrak garatzea partaidetzaren eta deliberazioaren bidez. Parte hartze datuak ere oso esanguratsuak dira, 3.000 gazte baino gehiago hartu dutelako parte prozesu honetan, plataforma digital bat eta deliberazio foroak erabiliz, eta gazteak ahaldundu eta baita ere haien ahotsa entzunarazteko. Proiektu honen ardatza gazteen ongizaterako oinarrizko gai bat izan da, Gipuzkoan gazteen emantzipazioa. Eta, nerekin dauden kideek emango dituzte prozesuaren xehetasunak eta baita emaitzen balorazioa ere, baina nik nire aldetik eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean Gazte Parte proiektu edo egitasmo honen balioa nabarmendu nahi dut. Foru Aldundian gazteen implikazio aktiboa sustatu nahi dugu, eta eremu publikoan eta horretarako erabakiak hartzeko prozesuetan parte hartzeko espazioak eta tresnak eskaini behar zaizkie. Eta uste dugu Gazte Parte tresna bikaina dela horretarako, eta gaur aurkezten ditugun emaitzak adibide hori horrela dela adierazten dute. Gaur egun bizi dugu testu inguruak erronka handiak jartzen dizkigu aurrean, alde batetik demokrazia liberalen krisia, erakundeekiko desafekzio orokorra, eta baita ere gure lurraldearen bereizgarri izan den lotura komunitarioen ahultzea. Eta hori guztia gainditzeko uste dut berritzaileak izan behar garela. Instituzioak eta gazteak elkarrengana hurbildu behar ditugu, gazteak entzun eta ulertu zer pentsatzen duten, zerk kezkatzen dituen eta ze espero duten baita ere instituzioengandik. Eta bide honetan, Gazte Parte esperimentu arrakastatsua izan da. Teknologia eta parte hartze eredua uztartuz, Gipuzkoako belaunaldi berriekin konektatzeko modu bat erakutsi digulako. Eta ekimen honi esker, milaka gazteren ahotsak eta proposamenak bildu ditugu eta elkarrizketara ekarri. Decía en euskera que el contexto actual nos plantea grandes retos. Para superar la crisis de la democracia, la desafección general con las instituciones, el debilitamiento también de los lazos comunitarios que han caracterizado durante décadas a nuestro territorio, pues es fundamental la innovación también en este ámbito, ¿no? Y necesitamos acercar las instituciones y la política a los jóvenes, escucharles y entender lo que piensan, lo que quieren y qué esperan también de las instituciones. Y en este camino creo que Gazte Parte ha sido un experimento de éxito. Combina tecnología y modelos de participación y nos enseña una forma nueva de conectar con las nuevas generaciones. Y gracias a esta iniciativa se ha conseguido reunir voces y propuestas de miles de jóvenes y las podemos trasladar al diálogo institucional.
Beraz, proiektu honek erakundeon eta gazteriaren arteko harremanak hobetzeko beharrari erantzuten dio, baina nik esango nuke gehiago ere egiten duela, ez? Komunitate inklusibo eta demokratiko bat eraikitzeko konbikziotik abiatzen da, ahots guztiak eta bereziki etorkizuna ordezkatzen dutenak kontuan hartuz. Eta orain, ja maikide edo taldekideen eskutik prozesuaren emaitzak eta gomendioak ezagutuko ditugu, eta ziur nago oso baliagarria izango zaigula, eta jakina gu behintzat gure aldetik konpromisoa hartzen dugu gazteekin harremanetan jarraitu, lankidetzan jarraitzeko, komunitate ekintza eta baita ere ahalduntze bidean sakontzen, eta abian jarri dugun ibilbide honi ere jarraipena emanaz. Laura, zurea da hitza. Eskerrik asko, Irune. Irunek aipatutako moduan, gazte partaidetza eta teknologia batzen dituen proiektu bat da. Proiektuaren helburu nagusia, 18 eta 30 urte bitarteko gazte gipuzkoarren ideia, kezka, beharrak eta proposamenak landu eta ordezkari publikoa helaraztea izan da. Horretaz gain, proiektuak ere lankidetza sustatzea du helburu. Eragile ezberdinen parte hartzaren bitartez. Asmos Fundazioa, Astiker, Arantzazulab, Osoigo eta gaur egun erreferentzia diren bi udal, Tolosako udala eta Donostiako udala. Proiektuaren inguruan, proiektuak 4 helburu nagusi izan ditu. Alde batetik, gazteen iritzia jasotzea eta eragile publikoa helaraztea. Bestetik, gazteen ideak proposamen zehatzak bilakatzea. Baita, gazteei zuzendutako parte hartzea sustatzen duen espazio digital egonkor bat eraikitzea. Eta azkenik, talde antolatzaile bakoitzaren esperientziaz baliatuz, lankidetzan sustaturiko lidergotza bat eramatea. Helburuei lortzeko, proiektua 3 zati nagusietan edo 3 fase nagusietan banatu dugu. Lehenik, Osoigoren teknologia eta metodologia erabiliz, parte hartzeatari bat diseinatu da, gazteparte.eus deiturikoa. Bertan, Asmos eta Osoigoren soziologoen bitartez, makroenkesta bat diseinatu da, eta argitaratu parte hartzeatarian, emantzipazioaren inguruan gazteen kezkak eta beharrak identifikatzeko. Baita, proposamen bilketa digital bat ere. Guztira, lehen aipatutako moduan, 3.000 gipuzkoar gazteek hartu dute parte prozesuan. Beraien iritzia emanez, inkestan eta proposamen bat argitaratuz parte hartzeatarian. Proposamen guztiak txosten batean jaso eta hurrengo fasean landu dira. Diru laguntzen baldintzak eta mugak birplantatu, etxebizitza eskubide gisa erregularizatu, etxebizitza parke publikoa bultzatu, lan finkoa bermatu, eta baldintzak hobetu edo arautu eta hezkuntza finantzioa eskaini izan dira besteak beste proposamen nagusiak. Bigarren fase batean, deliberazio prozesu bat egin da, eta adina, jatorria, generoa, udalerria eta lan egoera kontuan izanik 15 gazte aukeratu dira deliberazio fasean parte hartzeko. Bertan, 3 saio presentzial burutu dira. Konpetentzien inguruko formakuntza labur baten ondoren, gazteen erronkak identifikatu dira eta hauei nola aurre egiteko hainbat proposamen sortu dituzte. Gero, hauen irakurketa egingo da. Azkenik, intzidentzi fase batean, Tolosako udalak, Donostiako udalak eta Gipuzkoako foru aldundiak gaztei erantzuteko helburuekin lanean jarri dira. Bakoitza bere konpetentzia eta baliabideekin erantzun desberdinak eman dituzte. Gaurkoan, Tolosako udala izango dugu erantzule gisa. Askotan, esaten da gazteek administrazioetatik urrun daudela. Eta hala izan ala ez, Gazteparte proiektuaren bitartez, gazteen beharrak, erronkak eta proposamenak definituak izan dira, eta administrazio desberdinei helarazi dizkiegu. Horrela, ikusi ahal izan dugu gaztek konponbidearen parte izateko prest daudela. Proiektuaren nondik norakoak aurkeztu ondoren, gazteen gomendioen irakurketari ekingo diogu. Horretarako gaurkoan, Andoitz eta Telmori eman nahi dizkietitza, beraiek izango dira deliberazio saioan landu diren gomendioak irakurtzearen arduradunak. Lehenik eta behin eskerrik asko, ahotsa ematagatik guri gazte bezala olako espazio baten, eta gu saioko gea labur biltzen 11 gomendio horiek, orduan Telmotaren bitartez jongo gea banan horiek menzionatzen. Lehenengo gomendioa izango zen lan orientaziorako, lan informaziorako barkatu, orientaziorako eta bide laguntzarako bulego bat sortzea. Azkenen gazteok gazteok FP edo unibertsitatearen ondoren galduta sentitzen garela askotan lan munduan. Orduan pixkat laguntzeko eta informazioa jasotzeko, inkluso aholkularitza
eta baita nolabait bide laguntza bezala eukitzeko jendea, laguntza behar dugula eta horretarako bide laguntza bulego bat eskatzen da. Bigarren gomendioa, tokiko lan eskaintzen eta eskarien plataformak sortu. Badira hainbat plataforma lan eskaintzari begira, baina askotan hotzak izaten dira, no? Ta uste gu behar dela gertutasuna eta ezagutza eta interakzioa bultzatutako duen tresna bat sortzea. Hirugarrengoa, izango zen etxe bizitza baremoak bizi estilo aukera ezberdinetara egokitzea edo doitzea. Hau da, gaztei zaila egiten zaigula askotan etxe bizitza tasatuetan sartzea, eta askotan bizikide edo beste pertsona batzuekin hartzea bultzatzen gaituzte, nolabait, eta orduan, eta horrek esan nahi du, bakarrik nolabait ezin dola ordaindu edo ezinezkoa egiten zaigula ordaintzea etxe bizitza bat. Laugarren gomendioa, udalak gune tentsionatua izan dadin eskara egin. Alokairuko etxe bizitzen eskaintzak ez dio erantzuten eskariari eta gazteek zailtasunak dituzte alokairuko etxe bizitzan sartzeko. Orduan, gaur egungo arazo bat da eta aurre egiteko proposamen ezberdinak egin behar dira. Bosgarrena, alokairuaren erregulatzea lantzea. Gaur egungo alokairuen egoera ikusita guztiok arazoak ditugu eta ordaintzeko gazteentzat zailagoa da. Merkatu librearen bidez, etxe bizitza aukerak eta eskubideak luxuzko azpiegiturak bihurtzen ari dira, eta ezinezkoak dira sistema honetan bizi baldintza duinak bermatzeko. Seigarren gomendioa, etxe bizitza turistikoak erregulatu. Turismoak gora egitea aurreikusten denez, etxe bizitza turistikoak ugaritzea gerta egiteke. Etxe bizitza negozia bilakatzearen kulturan eragin behar da. Zazpigarrena, etxe hutsen merkaturatzeko neurriak hartu. Eta honen justifikazioa. Udalerri gehienetan etxe huts mordoa daude eta horiek etxe bizitza aukera bihurtzeko udaletik neurriak hartu behar dira. Horretan erronka da etxe hutsen jabeekin lanketa bat egitea eta neurriak sortzea horren bitartez. Zortzigarren gomendioa, etxe bizitza proiektu publiko komunitarioak udalerri denetan. Egungo gizarte egoeran, etxe bizitzari eta bizikidetzari lotuta, bi perfil zaurgarrienak dira gazteak eta baita adinez nagusiak diren pertsonak eta bakarrade arriskuan daudenak. Bi erronka lotzea oso interesgarria izango da eta proposamenak aurrera eramatea hontan. Bederatzigarrena, gazteak politiketan lehentasuna eta erdigunean. Gaur egungo paradigma, Donostia adibidez, hotela eta lizentzia turistikoak luxuzko inbertsioak erdigunean daude, eta honek eragiten du azken finen Donosti bezalako hiri baten dauden etxe bizitzan prezion eta horrek zailtasuna jartzen ditu gazten erdigunen ez jartzeatik. 10. gomendioa, herri txikien zaintzaile. Herri txikietan bizitzeko aukera falta dago eta etxe bizitza proiektu aukerak ere falta dira. Baserri handiak eta bilak ez dira gazteentzat aukera sekolako dirutza eskatzen delako. Orduan, hori baita aurrera emateko proposatzen ditugu. Eta 11. eta azkenekoa, edozein etxe bizitza proiektuetan gazteentzat kuotak bermatu, gazteen bizi estilo aukerak eta moduetara egokituta. Udalerri denetan egiten diren etxe bizitza proiektuak, publikoak edo pribatuak izan, beharrezkoa da horietan denetan kuota bat bermatzea gazteentzat, eta gazteek duten ahalmen bizi estilo eta aukerei lotuta izan dadila. Adibidez batzu jarri zien, ehun etxe bizitza egiten badie, 70 edo 50 edo 40 nolabait gaztei begira sortzeko eta kuota hori mantentzeko. Beraz, eskerrik asko eta hau izan die 11 gomendioak. Eskerrik asko, Andoitz eta Telmo, 3.000 gazteen beharrei ahotsa jartzagatik. Gaur aurkeztu diren 11 gomendioak, Gipuzkoako Foru Aldundiko arduradunei, Donostiako udaleko arduradunei eta Tolosako udaleko arduradunei aurkeztuak izan dira. Beraien erantzun guztiak txosten batean jaso dira eta datorren astetik aurrera gazteparte.eusean argitaratua izango da. Hala ere, gaur gurekin dugu Andu Martinez, Tolosako alkatea, Tolosako gomendioen laburpen bat helarazteko. Besterik gabe, zurea da hitza. Mila esker. Lehenik eta behin, mila esker proiektu hau posible indezuen guztioi. Administrazio erakunde publikoetatik entzute, hausnarketa eta erabaki gune parteko batuak sortu behar ditugu.
eta gobernantza eredu horizontalagoen lanketa horretan jarraitu behar dugu, eta nik uste hau ariketa egokia dela horretarako. Bueno, ez didazue lan makala jarri, 11 gomendio hoiei erantzuna emateko 5 minututan. Saiatuko naiz ahalik eta lasterren, Tolosan egiten ari garena, baina nik uste fokoa eta diagnostikoa oso argia da, eta oso argia dirazi guzue zein dien zuen kezkak, eta azken finen, gizarte bezala ditugun kezkak. Lehendabiziko 2 gomendioei lan orientazioaren inguruan eta lan eskaintzen plataforma sortzearen inguruan, alde batetik Euskadi osoan lanbide dugu eta aholkuaritza sistema eta bulego fisikoa du, eta bertan lan eskaintza ezberdinen informazioa ematen da. Tolosaldean, bereziki eta pentsatzen dut gainontzeko eskualdetan ere, garapen agentziek izaten dute baita ere horrelako zerbitzuak. Tolosaldea garatzenen adibidez, gure garapen agentzian badugu enplegua saretzen saila, eta bertan lana eta prestakuntzarekin zerikusia duen gaietarako eskaintza zabala ematen du, ez? Eskaintzen diren zerbitzuak dira alde batetik orientazioa eta informazioa, eta bertan, enpleagarritasuna hobetzeko eta lana non bilatu jakiteko orientazio pertsonala ematen da, formazio eta prestakuntza eskaintzen da, norberaren lan aukerak indartzeko eta kualifikazioa hobetzeko, enplegu zentroa ere badago, lan eskaintzak kudeatzen dira bertan, eta lanbideren zentro kolaboratzaile izan da, kolokazio eta berkolokazio agentzia bezala funtzionatzen dugu, eta inklusioari garrantzia handia ematen diogu, guk hilabetero egiten dugu eskualdeko langabeziaren azterketa, eta ikusi dugu, langabezia bereziki, badaudela sektore batzuk, oso langabeziaren tasa oso altuak hor pilatzen dianak, ez? Eta badia sektore batez ere feminizatuak eta adineko jendea, ez? Orduan, hortan ere, inklusioa lantzeko, zerbitzua dago, ez? Lan merkatuan zailtasunak dituzten kolektiboentzat. Gero, proposamen asko indituzu etxebizitzaren inguruan, hor momentu batean txostenean aipatzen dezue etxebizitza eskubide bezala hartu behar dela eta konstituzioa gainera horrela jasotzen du, eta bat gatoz zuekin diagnostiko horretan eta pentsatzen dugu etxebizitza publiko gehiago behar ditugula, etxebizitza hutsak merkaturatu behar ditugula, eta txostenean aipatzen dezuen bezala etxebizitza merkatuaren logikatik ateratzeko ahalegin egin behar dugula erakundetatik. Orduan alde hortatik, 3. puntuan, aipatzen dezue etxebizitza ofizialeketan eta tasatuetan gaztei egokitutako baremo eraginkorrak egitea, ez? Adibidez, aipatzen dezue diru laguntzen kasuan alokairua prezioak egungo merkatu preziora moldatzea. Hor ikusi dugu, diru laguntzak egungo merkatuko prezioetara moldatzeak askotan kontrako eragina izan duela, eta alokairoen prezioak areta gehiago igo ditula. Orduan, neurri hori egite erabiltzen dugu, baina nik uste tentuz erabili beharrekoa dela, eta agian beste aukera batzuk aztertu behar direla. Bestetik, aipatzen dezu alokairoak soldataren arabera moldatzea, eta hortan, Tolosan behintzat, bai gaztentzat eta zein beste kupo batzuetan horrela moldatzen ditugu alokairun prezioak. Ez Tolosan baditugu gizarte babesari bideratutakoaz gain, horietan ez nahi sartuko, baino gainontzeko herritarrentzako baditugu alokairu sozialeko 24 etxebizitza, eta hortan, bai horietan eta bai gero gaztentzako 25 apartamentu ditugu, eta batean zein bestetan errentaren arabera eta gutxi gora bera alokairu merkenak 120 eurokoak dira eta garestinak 300 dira. Orduan, hoi saiatzen gea kontuan hartzen. Laugarrena da, udalagune tentsionatua izan da eskaera egitea, eta Tolosan dagoeneko prozesua abiatu dugu.
eta, bueno, dakizuen bezala, diagnostiko bat egin behar da, ikerketa aholkularitza batekin batera ari gara, eta, bueno, behin txostenea jasota, hasiko gara, arteko hartutako planteatuteko neurriak implementatzen. Alokairuren prezioen erregulazioa lantzea, Tolosa gune tentsionatu izendatzeak alokairuren prezioak izozteko eta mugatzeko aukera emango digu, eta hemen nik gehituko nuke pedagogia handia egin behar dugula eta benetan, etxe bizitza eskubide bat izatea zer suposatzen duen eta gizarte bezala nik uste eta hausnarketa sakona egin behar dugula. Etxe bizitza turistikoak erregulatzea da zuen 6. gomendioa. Hemen esan Tolosan momentuz 8 etxe bizitza turistiko ditugula, momentu honetan ez da arazo bat herrian, baina hala ere 2025erako etxe bizitza turistikoei ibia 100% errekargoa jarri diegu, eta baita ere, zabaldu dugu, ze hor jabetza horizontalaren inguruko legeak dagoeneko aukera ematen du bizilagun komunitatetan, estatutuetan ere mugak ipintzeko. Orduan, udalak beak inongo araubidea sortu gabe, bizilagunen komunitatek beak babestu dezake bere komunitatea. Etxe hutsak merkaturatzeko neurriak hartu, Tolosan etxe hutsen inguruko azterketa egin dugu, 252 etxe huts ditugula atera zaigu, gehienak Aldezarrean, horrek beste lanketa paralelo bat eskatzen du, eta momentu honetan, badakizu 2015ko etxe bizitza legearen garapenean, 2021an dekretu bat atera zuen Eusko Jaurlaritza, jenderik gabeko etxe bizitzei eta etxe bizitzaren funtzio soziala betetzeko neurriei buruzkoa, eta bertan etxe bizitza hutsei kanona ezartzeko aukera ematen du, ez? Ez da bide erresa, lehendabizi etxe bizitza hutsa izendatu behar da, eta bide horretan ari gara, baina baliabideak behar dira horri aurre egiteko. Bestetik Eusko Jaurlaritzaren bizigune programa sustatzen dugu herritik, eta aurten 3 etxe bizitza berri sartu dira hortan, eta 2014an nik uste proiektu interesgarria jarri gendun martxan, eta izan zen etxe bizitza hutsak zituzten pertsonei etxe bizitza konpontzeko diru laguntzak eman. Eta programa horretan sartzen zirenei egindako mailegua edo egindako ekarpena, udalak egindako ekarpena itzultzeko, hainbat urtetan alokairu sozialean jarri behar zuten etxe bizitza. 5 etxe bizitza jarri ziren merkatuan, eta nik uste beste neurri badala, ez? Nik uste alde batetik legeak bide nolabait punitiboa irikitzen digu, baina nik uste administrazioetatik ere laguntzak eman behar ditugu etxe bizitza hutsoiek merkaturatzeko. Orduan, hor lagun batek esaten zuen, azanaioa eta makila, nolabait, ez da bakarrik, zigortzea, baizik eta erreztasunak ematea etxe bizitza horiek merkaturatzeko. 9. etxe bizitza politikotan gazteak lehentasuna izatea. Tolosan adibidez, gaztentzako ditugun 25 apartamentu horiek herriaren erdigunean daude, Euskal Herria plazan, eta, apartamentu moderno, egokik eta oso txukunak dira, hau da, ez zaituztegu bazterrera bidali. Eta, momentu honetan beste proiektu batekin gabiltza, baina ez dakitoi saltatu egin note dudan, bai, saltatu egin du 8. puntua, horren beste gauza esan beharrak, etxe bizitza proiektu publiko komunitarioak. Tolosan etxe bizitza komunitarioen inguruko aukeren hausnarketa egiten hasi gara, eta justu pasaren astean, azaroaren 20an, jardunaldi bat burutu genduen, bertan ezagutu genitu hainbat esperientzia, eta epe motzean 12-14 etxe bizitza eraikitzen hasteragoaz, eta horretarako proiektua modu integralean diseinatzeko herritarrekin batera, bai izaera, bai funtzionamentua, bai espazioen erabilerak, ze neurrian emango diogu izaera komunitarioa aztertuko dugu,
Eta, gure asmoa da, baita ere, gazteentzako kupo bat ezartzea etxebizitza horietan, gutxienez erdia. Herri txikien zaintzaile, Tolosak baditu landa guneak, baina Tolosaldean badugu adibidez Orendainen adibidea, Orendaingo udalak erosizun baserri handi bat, nahiko egoera kaskarrean zegoena, eta bertan 6 pixu egin zituen, ez? Nik uste esploratu beharreko aukerak diala eta interesgarria da. Momentu honetan, Tolosaldean, Tolomendi landa garapen agentziaren batekin herri desberdinak eta eragi desberdinak ari garea lanean 2025-2030 programa osatzeko, eta hor, bi jomuga jarri ditugu, edo bi helburu, eta alda bada etxe bizitzarena eta bestea zaintzarena. Zaintza landa eremuan ere berezitasunak ditu, eta askotan lotuta doa etxe bizitzaren arazoarekin. Eta gero bukaeran aipatzen duzu, edo zein etxe bizitza proiektuetan gaztentzako kuota bermatzea. Eta, esan dizu edan bezala, hala izan behar dula pentsatzen dugu, eta Tolosan, baditugu esan bezala 25 apartamentu horiek, eta momentu honetan etxe bizitza komunitarioko proiektu berri honetan ere, etxe bizitzaren erdia ere horta joango da. Besterik gabe, mila esker. Listo? Bai. Hori da. Ondo iruditze bazaizue, handun erantzuna jaso ondoren saioari itxira emango jogu, eskerrik asko gaur gerturatzagatik guztioi, ez dakit zerbait. Bai, eskerrik asko nire aldetik ere, gaur Gipuzkoako Foru Aldundira gerturatzeagatik, proiektu honen berri emateko, benetan gomendio guztiak interesgarriak, bat egiten dutenak gizartearen orokortasunean dauden kezka nagusienekin, alde batetik enplegua eta bestetik etxe bizitza, horrela atera da baita ere azken soziometroan, gizartearen ardura nagusienak enplegua eta etxe bizitza direla. Emantzipazioa hartu dugu ardatz lanketa honetan, eta emantzipaziorako ezinbestekoak dira lana eta etxe bizitza bat. Eta, uste dut erakunde onartetik asko daukagula hor esateko, udalak asko daukate etxe bizitzaren arlo horretan esateko, alkateak horrela dirazi du, eta nire aldetik hori eskerrak ematea guztioi, olako proiektu benetan balio duten elkarlanerako eta benetan aurrera jarraitzeko bai gazte eta bai erakundean arteko lanketa eta elkarlan honetan. Bai, galdera batzuk pasatu dizkigute, sobre todo nos preguntan que nos resumes en castellano un poco uno de los participantes, o Telmo Andoitz, objetivo de este proyecto y principales resultados, una valoración. Vale, creo que los objetivos del proyecto os puedo responder mejor el equipo organizador. Por un lado, el principal objetivo de este proyecto, como decía al inicio del proyecto, de la rueda de prensa, es recoger las necesidades y las opiniones y las preocupaciones, en este caso, de la juventud guipuzcoana, y trasladarlo a los responsables públicos. Teniendo eso como el principal objetivo, que poner en el centro las necesidades de los jóvenes entre 18 y 30 años, pues también tenemos como objetivos fomentar la participación, tanto la participación digital como la participación presencial, fomentar el trabajo colaborativo, esto es que cuando hablamos de los jóvenes, que los propios jóvenes sean los que propongan, los que se acerquen a las instituciones, y también que lo hagan de la manera colectiva. Y luego, no sé, si quieres añadir. Eso, también aprovechar las distintas entidades que estamos en Guipúzcoa para trabajar también en conjunto, cada uno con... Eso, trabajar las distintas entidades que estamos en Guipúzcoa, cada uno en su especialidad y con
sus medios para ir todos a por un mismo objetivo y resultado. Bai, hori da. Eta gomendioen inguruan, también quería añadir que, o sea, el hecho de que los objetivos hayan tenido éxito y este proceso haya sido exitoso se centra en el modelo híbrido, que muchas veces lo que cuesta, ¿no?, como llegar a los jóvenes, ¿no? Y creemos que desde la organización de este proyecto se han dado las claves, ¿no? Ese modelo, esos canales que a nosotros nos hacen cercanos y que entendemos que son clave para acercar la juventud a las entidades públicas y de la otra manera. Y a la par esa parte física, que a veces no, parece que nosotros nos vemos todo en lo digital, pero le damos mucho valor al hecho de que se puedan compartir y compartir entre nosotros los jóvenes todas esas dudas y retos que tenemos como generación. Entonces creo que ese modelo, como está comentando Laura, es interesante y es lo que creo que ha tenido sentido como resumen general y lo que ha salido de esos objetivos, ¿no? Que Ando también lo decía, la parte de la vivienda, que para nosotros es un reto a nivel aquí y que creemos que en todo el mundo, y luego es el empleo, ¿no? Como desde la experiencia que nosotros podemos tener, igual no es la mejor, pero de ideas frescas y creo que estamos preparados, que podemos aportar mucho más. Entonces esos acercamientos y esas barreras que a veces se ponen, pues creemos que las tenemos que saltar y que tenemos la capacidad para aportar en la sociedad y los jóvenes entender que creo que somos una ventaja competitiva y cuanto más voz también se nos dé, pues mayor va a ser el progreso dentro de la sociedad, ¿no? Entendernos como clave. No sé si dentro de la pregunta también iba que hagamos las recomendaciones en castellano o con lo que han respondido ya es suficiente. Sí, resultados, recomendaciones. Sois Andoitz y Telmo, ¿no? Vale. Andoitz, Telmo. No, porque siguen por streaming muchos periodistas para que sepan quién está hablando. Sí. Vale, bueno, pues si queréis voy uno a uno pasándolos de euskera a castellano, porque de dicho este no la teníamos en euskera, así que, pero bueno, básicamente el primero habla un poco como de un espacio donde poder ir a buscar información y sentir como ese apoyo a la hora de buscar, o sea, cuando se pasa de ser estudiante a ser o al ámbito laboral o profesional. El segundo habla un poco de una plataforma en la que aparezcan un poco los puestos de trabajo o ese tipo de cosas, o esa accesibilidad para cuando entramos al mundo laboral también los jóvenes. El tercero habla de eso, como orientar un poco en plan el tema de la vivienda a los baremos que suele haber dentro de los jóvenes y tener en cuenta estos baremos a la hora de poner las ofertas que existen en el mundo de la vivienda. El cuarto, exigir o pedir de alguna forma que el ayuntamiento se convierta en espacio tensionado para que luego poder aprovechar eso como ventaja de alguna forma a la hora de tomar decisiones. El quinto, regular el tema de los alquileres pensando un poco desde la perspectiva de los jóvenes. El sexto, regular las viviendas que tienen que ver con el turismo. Pues bueno, ahí hemos visto que hay diferencias en diferentes, o sea, es diferente hablar de Donosti o de Tolosa, pero un poco que haya como una regulación en ese sentido. El séptimo habla en cuanto a las viviendas que están vacías, cómo llevarlas otra vez al mercado y trabajar un poco en cuanto a eso para que haya más viviendas, sobre todo las que no se están utilizando. El octavo habla de crear proyectos públicos comunitarios en cuanto a la vivienda en todos los pueblos y ciudad, en este caso. El noveno habla de que los jóvenes seamos dentro de la política de alguna forma como el centro y no se nos aparte cuando se toman las decisiones y mirar, o a la hora de tomar las decisiones, que los jóvenes por lo menos estén o se tome como esa perspectiva. El décimo, que seamos de alguna forma como cuidadores de los pueblos pequeños y que no los dejemos de lado. Y el último, el último habla de, pues otra vez un poco de mantener un poco como esas cuotas o cuando se vayan a hacer proyectos de viviendas, que se tenga en cuenta que los jóvenes son algunos de los que van a optar a esas viviendas y que una parte se destine a los jóvenes, de alguna forma. eskerrik asko. Kaixo, horretu. Ni Euskadi Gratutik etorri naiz, Amaia Etxeberria da nire izena. Ikusi dut hemen banatu diguzuen txostenean pixka bat jaso dezute inkestan jasotako datuak, ez? Argazki bat bezala egiten zute, gazteak ze pentsatzen, oze egoeretan dauden, ezta?
baina hemen prentsaurrekoan garrantzia eman diozue gaztek egin dituzten proposamen horiei edo gomendio horiei. Pixka bat eskatu nahiko nizueke sintesi ariketa bat egitea, 11 aurkeztu dituzue, horietatik zeintzuk izango lirateke bi aukeratzekotan nabarmenduko zen dituzketenak. Zakit ariketa zaila izango da, baina batez ere, emantzipazioari begira, etxebizitza lortzeko bide horretan, bi gomendio zuzen dituzue edo proposamen ezinbesteko hartu beharko dituzketela kontuan udaletxeek. Nik uste, lehen hitzein dela baita, azken finen oso eskutik eman da dijozte lan mundue eta etxe bizitza. Osa, ez da etxe bizitza ningun hitzeiten nahi gara, azken finen bi gauzak behar dira pixkat horrei aurreiteko. Orduan, nik uste lanan arlon bai lagundu barko zala nola bait lehenengo pausu hori emateakon gaztek lan mundua sartzeakon pausu hortan inzidentzia egin eta benetan lagundu pausu hori emateko, gero lortu alizateko etxe bizitza sartzeko. Eta gero etxe bizitzan ingurun nik uste asko hitz egiten dela gai honen ingurun, baina azkenen behar dana da benetan ulertzea gaztek daren situazioan eta horrei aurreiteko alokairun jartzen dien etxe bizitzak izateko nolabait eskuragarrik gaztentzat edo erostea goazen etxe bat berdine. Ez izateko prezio ikaragarrikin ezinezko danen etxe bizitza horta sartzeko, bai alkilerren eta baita erosteko. Igual gaitzeko, nik esango nun 9. gomendioa pixkat esaten duna gazteak politiketan lehentasuna eta erdigunean jartzea, no? Eta hortikan baita abiatzea beste gauza guztiei hau da etxe bizitzari buruz eta baita enpleguari buruz, no? Eta igual baita beste bat esateko lehenengoa, no? Lan informaziorako, orientaziorako eta bidelaguntza bulegoa, porque usteet baita hor daudela, baina askotan komunikazioa gazten artean eta ofizina hauen aurrean baita pixkat ezberdian, no? Eta komunikazio kanalak eta baita erlazio hori pixkat igual adatu behar dela, ikusteko nola gaztek gehiago parte hartu hortan, eta hor dagoen informazioa baliogarria dela, pixkat hori da gaztei heltzea. Nik esan horiek dira. Zain zuzen hor deigarria da, esanela gazte askokia ez dutela ezagutzen etxe bizitzaren inguruko programak, ez dituztela ezagutzen, izan ditzateke kanalak edo komunikazio bideak. Eta Tolosako alkateari galdetu nahiko nioke, antzekoa pixka bat aurkeztu dituzu Tolosak gaztei etxe bizitzara sartzeko ematen dizkien edo errazten dizkien bideak edo baliabideak hainbat aipatu dituzu. Zein esango zenuke dela berritzaileena edo beste udalerrietatik bereizten duena Tolosa? Nik pentsatzet udaletxe gehienetan alegin horretan ari garela. Nik hori baino gehiago bai erantzungo nizuke bai gazte eta bai gainontzeko herritarrentzako etxe bizitzarako eskubidea bermatzea administrazio guztioi dagokigula, ez? Eta lehen aipatu dut, hala jasota dago, ez, konstituzioan, eta nik uste oinarrizko eskubide bat izan behar dula etxe bizitza bat izatea. Eta horretarako gu garbi dugu egungo logikatik aldendu behar dugula. Oraindik ere gizarten pentsatzen baldin badugu etxe bizitzarako, inbertsiorako tresna dela, ez dugu soluzionerik emango honi. Orduan, esan bezala, etxe bizitza parke publikoak handitu behar dira, etxe bizitza hutsak merkaturatu behar dira, ze hortan nik uste ikaragarria dela dugun poltsa huts hori, eta bestetik, esan deten bezala, nik uste gizarte bezala hausnarketa sakon bat egin behar dugu zer suposatzen duen, ez, etxe bizitza eskubide bezala, ez, eta horretarako, nik uste elkarlanean eta adostasunez bidea jarri behar ditugu, hori bermatzeko. Kontu bat gehiago, galdetzen didate destakatzeko osoigotik mesedez datutan, inkestaren aldetik eta gazteleraz, los resultados más destacados de esa encuesta o los resultados que habéis recabado. No tenéis, está todo en el informe, o sea, ahora mismo no tengo en la mano el informe, entonces no sé. O
sea, que decir, si queréis los datos exactos. De todos modos, que sepáis, a todas las personas que estéis aquí delante, si entráis en gasteparte.eus podéis recibir el informe tanto en euskera como en castellano. Y ahí aparece todo el desglose de cómo se ha hecho el informe y podréis ver que cuando se hizo la macroencuesta, cuando hablamos de la emancipación, no solo hablamos del enplegua eta etxebizitza, sino que hablábamos de cuáles son los retos que tenían los jóvenes a la hora de emanciparse. Y los resultados de ese informe fue que las principales preocupaciones eran la vivienda y el empleo. Y es por eso que se derivan a las fases deliberativas que salgan estas propuestas. Entonces, si queréis todos los datos exactos, tanto en euskera como en castellano, gasteparte.eus. Sí, pero es que nosotros, al ser de radio, los medios de comunicación radiofónicos, necesitamos el audio y el corte de los datos. O sea, vale. No somos prensa, ¿entiendes? Vale. Es que en medios de comunicación hay que diversificar. Entonces, claro, estamos hablando de tele, de radio, de prensa, de agencias, y nosotros, claro, necesitamos el audio, el corte de los resultados y las conclusiones. Vale, en cuanto a los titulares o lo que destacaríamos del informe es en cuanto a la emancipación y la vivienda, solo está emancipado, cuando decimos emancipado, viviendo sin ayuda de la familia, el 26% de la juventud encuestada, solo el 26%, siendo un deseo de cumplir en los próximos 5 años para otro 66%. Esto es, el 66% de los jóvenes encuestados quieren emanciparse dentro de 5 años, pero solamente el 26% de ellos están emancipados. La palabra emancipación muchas veces puede confundirse. Nosotros, a la hora de realizar el informe, hemos tomado como personas emancipadas todas aquellas personas que se han emancipado tanto económicamente como socialmente en cuanto a su familia o el entorno. En cuanto a la situación actual de los jóvenes en relación a la emancipación, la perciben como totalmente inadecuada y el futuro se contempla con pesimismo. El 88% se manifiesta descontento respecto a las facilidades para la emancipación de los ayuntamientos. La inmensa mayoría, esto es, el 82%, desea contar con una vivienda en propiedad, independiente de querer vivir solo o no. Esto os puede ver también que, aunque nosotros o los jóvenes sigan pidiendo ayudas a plazos cortos para poder emanciparse, siempre seguimos manteniendo este deseo, ¿no?, de comprar una casa en propiedad. Y luego, esto sí yo creo que es muy importante, es que el programa de ayudas de alquiler para los jóvenes no es nada conocido. El 72% dice que no conoce los programas de ayudas de alquiler. Esto sería en cuanto a la vivienda. En cuanto al trabajo, como os comentaba, porque hemos trabajado diferentes aspectos de la emancipación, la amplia mayoría, el 79%, declara estar contenta con su puesto de trabajo. A la hora de desempeñar un trabajo, barkatu, el 46% opina que los y las jóvenes no tienen menos capacidades que los mayores. También preguntábamos en la encuesta de que si pensábamos, por ser jóvenes, que teníamos menos capacidades a la hora de desempeñar un trabajo, y sale que casi la mayoría opina que no tenemos menos capacidades. El 42% dice verse en 5 años en la misma empresa en la que trabaja, y en diversos aspectos las mujeres son más pesimistas con el futuro laboral y prevén más dificultades que los hombres. ¿Vai? Vale. Yo también querría un resumen de las recomendaciones y propuestas que hacen, porque han estado hablando continuamente de 10 propuestas o recomendaciones, y yo en los papeles tengo 7 todas referidas a vivienda. ¿Pueden resumirlas de forma esquemática, por favor? Vale. En cuanto al informe, como os mencionamos, la fase de escucha, que se recogía tanto las respuestas de la encuesta como una recogida de propuestas, el síntesis de las propuestas han sido las siguientes. Por un lado, replantear las condiciones de acceso a Gaztelagun, establecer límites más altos en la ayuda. Por otro lado, subvenciones y medidas para los jóvenes, ayudas reales para los jóvenes, también que ofrezcan educación financiera obligatoria para gestionar en nuestro día a día,
regularización de la vivienda como derecho, regularización y limitación de precios, reforma de subvenciones, limitación de precios de alquiler, fomentar el alquiler social, imponer condiciones en promociones inmobiliarias, mayor financiación pública. También se menciona crear una plataforma local para la búsqueda de vivienda, subir impuestos a las viviendas vacías. También lo que mencionan es, en cuanto a la vivienda, facilitar el proceso de emancipación, limitar el precio de los alquileres, límites más altos en la ayuda Gaztelagun, mejorar la ayuda Gaztelagun, subvenciones reales para los jóvenes y lo que estábamos mencionando un poco, la regularización de la propiedad de las viviendas. Otras propuestas que se recogen son garantizar trabajos fijos con medidas políticas, obligatoriedad de la educación mínima financiera. Aquí también lo que mencionaban era que el propio ayuntamiento crease plataformas para fomentar los trabajos locales. Esto es, que cada ayuntamiento tuviese un espacio más allá de que se publicasen los trabajos, sino que podrían crear un canal o una plataforma donde se pudieran publicar las ofertas de empleos del ayuntamiento y alrededores, y también la mejora de las condiciones laborales y regulación de los jóvenes. Estos serían, yo creo, que los más interesantes. Vale. Me ha dicho, ¿eh? Vale, banoa, Inkestutako gazteen 26% bakarri dago emantzipatuta. Emantzipatzea aipatzen dugu familiaren laguntzari gabe bizi den gazte hoiek, eta hurrengo 5 urtetan 76%ak nahiko luke emantzipatuta ikusten da. Hau da, naiz eta oraintxe bertan 26% bakarrik emantzipatu, bai dute esperantza hori datorren 5 urtetan emantzipatzeko. Gazteen 88% ez dago gustura udalak ematen dituen emantzipatzeko erraztasunei dagokionez, eta gaztei alokairuekin laguntzen dioten programa ia ez da ezer ezagutzen. 72%ak aipatzen du ez duela haietaz entzun edo ez duela ezagutzen. Eta baita ere, harritzekoa da, naiz eta alokairuaren inguruko diru laguntzak eskatu, epe luzera gazte gehienek, zehazki 82%ak, etxe bizitza jabetzean edukitzea gustatuko litzaiekela. Hau da, etxe bizitza erosteko aukera nahi dutela jarraitu ukitzen. Inkluso esaten bakarri bizi nahi ala ez. Beste galderari badago? Orduan bukatu zat emango dugu. Eskerrik asko guztien. Eskerrik asko.